kulturari irudoain zor dizkio. Emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa. Eta irubider, errebelde izateko urdin uerra. Heldu da, beste behin ere eta laugarren aldiz, mundu martxaren nazioarteko ekimen nagusia Euskal Herrira. Eta martxarekin batera, ez bizikletaz, seguru aski, baina bai, zalantzarik gabe, zu heldu zara, Maixabel, gure artera, plaza honetara. Eta ez, soilik, gure artean sentitu eta irudikatzen zaitugulako hemen ere. Ez horregatik bakarrik. Mundu martxaren ibilbidea eta bere pausuak gertutik ezagutu dituenak, ondotxo baitaki zuk zenbat ilusio, gogo eta dedikazio eskaini dizkiozun honi. Mai gaineko ideia bat, bizigai egiteraino. Izan ere, ezin uka eta zertarako ezkuta. Egun, mundu martxa Euskal Herritik igarotzen bada, nazioarteko bileretan, besteak beste eta bereziki, zuk konbentzimendu eta gogo betez borrokatu zenuelako dela. Agian, zuri ere, Maria Merse Marsali bezala, menturek hiru doain eman zizkizulako, ez alda ala. Emakumea, langilea, euskalduna, eta alderik alde eta bizitzaren esparru guztietan, errebelde etxiezina izateko urdin uerra ere bai. Martxak, aldiro bezala, kutsu ezberdinez jantziko ditu egunotan Euskal Herriko eta munduko bazterrak haziak erenez. Baina, argazkiari begiratuz, askok eta askok, 2005 hartan mundua zeharkatu zuen elkartasun oialaren beste irudi hau ere gogoan izango dugu. Herri bakoitzak oialtatian amestutako mundua marraztu genuenekoa. Eta hortxe zaitugu zu. Askatasunean, bakean, elkartasunean, justizian oinarrituriko mundu eredu horren simbolo den oial kolektiboarekin batera. Zure banderaren oiala ere izan liteke, ezta? Eta aurrerantzean ere, martxaz martxa, simbolo ezberdinak bide, elkarrekin joango gara gure historia egiten, pausuz pausu eta elkarri helduta. Omenalditxo aipamen honekin, zuri, gure eskerrik beroenak adierazteko saiakera xume hau. Oial zati eder hori, irudi berriz, josten jarraituko dugulako. Mil eskerriotzez, Maixabel. Gabiltza aldarrikatu nahian bizi modu hau ez da nahi deuna horrela norako iaz lemoiztik pasatu gineno oraindik pentsatu behar nola gure zeme halabentzat egin maskarantigaz atxeteko abiaduran gukizugu biziari nianai plastikosko janari asiaten burnizko biletan zehar horrela nora horrela nora. Gure haurrek euskal eskoletan euren mapa eratu nahi euren hizkuntzan bizi nahi euren marrazki azketan ideia zidatzi ezaka kantuan eta pentsamenduan berriz presintatu baldigute jaka pertsonen hitza horrela nora horrela nora noraino goiazen horrela nora eten igabeko burrukan emakumeok martxan gabi noiz enteratuko te dira zok
kamutur berdinean elkarren ondoan elkarrekin bagoiaz lortuko dugula hola bagoiaz hola bagoiaz. Noiz enteratuko te dira, gure izana bengoz badala, inoiz baino bisigo gaudela, emakumeak garela. Ola bagoia, ola bagoia, ola bagoia. Nola ikusten duzu ez zutitzen bagera eta elkarrekin abesten badugu zutik. Isabelen omenez jarriko dugu. Eta ondoren, gonbidatzen zaituztegu denok, ba, denon artean, hor ditugun landare more horiek hartu, eta hor atzean daukagun belardi horretan landatzera. Hor gera daitezen, gure mezuak, gure aldarriak, eta gure borrokak. Gora borroka feminista! Gora!